Hondarribiarrek branka aurretik dute, baina momentuz oreka ikaragarria dugu bi ontzi hauen artean, eta ea zer gertatzen den Gipuzkoako txapelketan. Zumaia Getari aurretik izan zen, baina tartea oso txikia, 2 segundo bakarrik. Beraz, gaurkoa ere bide horretatik doa, Baserri? Bai, gaur errepikapena da, Gipuzkoako txapelketan Zumaia Getariak aurre hartu zuen, lehenengo eta Ziaboga bakarran Hondarribiari 10 segundo atera zion Ziabogan, baino geho amaierakoan Hondarribiarrak bazirudien estropada aurrea zijoanen urrian hobeto kokatzen nahi zira, beren lekuan hartzen nahi zirela, eta osta Zumaia Getariak hori lan pixka bat gexio eginez aurre hartzea lortu zuten. Eta hemen ikusi dare bai, Zumaia Getariak lehenengo luze horretara hobeto xio iritsi da, Ziaboga horretara, baino bigarren luzean Hondarribiak ez du amurre ematen, eta lehia estuan luze guzian zehar hor, Zumaia Getaria bigarren kaletik, eta hirugarrenetik Hondarribia, ia segundo berean ematen nahi dira, eta hemen amaiera oso berua eta oso garrantzitu izango da, azken momentu horretaino eutzi nahi horretan lanean nahi direlako bi taldeak, eta hor ikusten da Tolosaldea lehenengo kaletikan poliki atzea geratzen ari dela. Eugenio Kamia da gurekin. Ikaragarria. Hondarribiak orain 2 segundo Zumaia Getari. Aurrera, Juan. Bai, bizkentzen dizkigun Eugenio Kamia hori itxaso aldera begira, parekatuta Hondarribiarekin, ederra litzateke Gipuzkoako txapelketa irabazi eta Euskadiko irabaztea. Bai, honen hori izango zira, aurrenengoa da eta horre handi bat dago etzat, aurrenan bitan izatea. Oso parekatuta Hondarribikoek lezioa ikasi dute, Gipuzkoako txapelketan erraz joan zineten, baina gero estu, oso estropada estu izan zen, eta gaur hasieratik gertuago duzue. Gaur giruare hobia do, guetzako itxasuna entrenatzen deut, olatu beti onda, eta onak inabe fuera, zean, banko mobilian da bine jendia da, eta horregatik jo gaurkoa behentzat hobia da. Mira, azken txampan dituzu eta zoaz, hertzera, eskerri asko. Kamia jaunaren hitzak izan dituzue, Hondarribia buruan Zumaia Getaria 2 segundora, Tolosaldea 12 segundora, azken txampan Laizter izango ditugu, orantxe azken 250 metrotan sartuko dira, beraz orain dena eman beharra dago, Hondarribiak eusten dio buruari, Zumaia Getaria ontzi erdi batera, 13 segundora Tolosaldea. Badirudi erantzun eman egiotela Hondarribiarrak, Gipuzkoako txapelketan bigarren egin zuten 2 segundon aldea, eta orain alderantzizkoa da Hondarribia aurretik, eta 2 segundo oraingo zehatzetik Zumaia Getaria. Eusten ari da Hondarribia. Garaipen historikoa izango da, lehen aldiz traineru mailan, emakumeen txapelketa ofiziala, Euskal Herriko txapelketa ofiziala jokoan. Eman segundo bat ematen du orain GPS-ek Hondarribien alde. Segundutxo bat bai, tosta pare bat bai. Hondarribia izango dugu garaie. Dina ematen, tosta pare bat, hori da. Ez da ontzi herri bat ere, orduan bat. Hondarribia, zalen txalo artean Euskal Herriko txapeldu. 2 segundora Zumaia Getaria, eta lehen kaletik orain dator Tolosaldea. Orantxe, Tolosako emakumeak, heldu dira, 18 segundoko atzerapenarekin. Oso ederra izan da ikuskizuna, eta hor dira Hondarribiarrak posik garaipena lortu eta gero 11 minutu, 24 segundo, eta 31 eunen oso denbora, itxurosoa, eta oso estropada bikaina ikusi dugu. 3 ontziak 18 segundotan, eta Zumaia Getari izan da dominatzailea lehen luzean, baina maniobra irtera horretan Hondarribiarrak hobeto moldatu dira, buru hartu dute eta eusteko gai izan dira. Eta hemen dituzue Zumaia Getariako neskak orain indarrak errekuperatu nahian, eskularru eta guztiz egin dute batzuk lehia, oso estropada ikusgarria eta polita. Eta teknikaldetik ere oso maila txukunean, Baserri. Bai, teknikaldetik oso txukun, ia denak hori bateletan eta ibilia direla, auki mugikorrean ere bai. Eta nik uste dute talde hauek behar falta dutena hori da prestakuntza,
batera ibiltze horrek, ia uste gabian bezala atera da urten sortu da traineru txapelketa eta Zaragozan euran banderan egintzen aura pixka bat ezibizio giza bezala, baina bueno, oso nik uste dut aurten egindako estropadak garrantzia handia dura izan daitekelako gerorako hasiera bat, hone pixka bat markatuko du hasiera bat eta hemendik aurrera beste taldeak eta denborakin ere fitxak eta gauza hori denak aurkeztu, jendea bildu eta ja pixka bat kontxari begira urten bertan eta datorren urteetako eta honek jarripena izan dezan aurtengoa nik uste dute probak iza oso ondo atera gadela. Aurrera pausu bat hor da, jakin nahi dute zenbateko tartearekin garaipena lortu duten Hondarribiko emakumeek, argi dagoena da oraindik hemen ez dagoela alako pinganilo sortarik eta tramankulurik gizonezkoen estropadetan bezala, baina helduko da dena oso ikuskizun ederra eskaini digute eta txapeldun, historiarako lehen txapelduna Hondarribia Arraun Elkartea, gizonezkoekin aurten pose haundirik ez, Hondarribiarrek eta ara emakumeen eskutik etorri da ikurrin hau garaipen haundi hau. Hor dira zaleak, Izuntza Arraun Elkartearen terratzan hor gainkaldean, eta Laister pentsatzen dut jasoko dutela ikurrina eta eman nahi genuke hori zuzenean momentu historiko hori, gero 12:00 hasiko da eta gizonezkoen estropada. Bien bitartean, Mikel, bai, Frantxis González Etxabarri gurekin da eta ikusteko izan da zutik jarrita nola ospatu duten Hondarribikoen garaipena. Egun hon eta zorionak, Frantxis. Egun hon, eskerrik asko. Tira, aurreneko Euskadiko txapelketa eta hori historiarako hor geratuko da Hondarribia, lehenengo txapeldun. Gipuzkoako txapelketak ies egin zizuen, segundo bakar baten aldea izan zen, gaur segundo bakar bat, baina beste aldera. Bueno, horrela xedia, estropadak. Bueno, egia esan, oso pozik gaude, lehenengo Euskadiko txapelketa, eta bueno, esan duzun bezala historian sartzeko aukera, ez? Bakarren batek lan egin du, hemen, argi dago Gipuzkoan badela, bestelako mugimendu bat, azken unean arkote gutxe egin du, Gipuzkoako 3 ontzi hemen, eta hango eta hemengo arraunlariekin dena esan beharra dago, gehienak Hondarribikoak, baina badira beste kluben batekoak ere, ezta? Bai, ia talde guztia. Bai, ala dirudi, ez? Bere entzat ere pos handia zen, lehenengo unean oso urduria eta ziren, lehenengo txapelketa garrantzitsua, gaur lasaiago etorri dira, baina, bueno, ikusten da beraiek posi daudela, eta itxaropena dutela jarraitzeko, ez? Hemen txapelketa, kontxa, eta, bueno, ia demoraldi oso bat egiten duten. Eta ez da hemen amaituko, kontxarako ere bai, beraz jarraitu behar dute entrenatzen, eta honek alde ederreko poza emango di, ez da? Bai, kontxa, bai, etxeko estropadan ere pentsatu dugu zehozera antolatzea, orduan, bueno, jarraipena eman behar diogu. Erdi ba, zorionak eta gure aldetik ere zorion du, neska guzti. Bale, eskerrik asko. Eta badoaz, Hondarribiarrak ikurrina hartzera, horrekin batera, helduko balite diru sorta eder bat hobeto, baina izango da. Helduko da garaia Euskal Herriko txapelketak behar du eta ohoreaz aparte eta ikurrinaz aparte bestelako laguntza bat ere. Hor dira! Eta kirol lege politaren irudiare ikusi duzue, Zumaiarrak eta Tolosaldekoak ere txalotzen aurkarien garaipena lege honez onartuz. Hor dira beraz Hondarribiarrak, Amaia Arrizabalaga hartu du ikurrina, orain ontzi barrura sartu, pentsatzen dute lege zarrera arraunak altxatuko dituztela, eta iragarkitara joan aurretik irudi hori eskaini nahi dizuegu, bai noski. Hor dira, Hondarribiarrak, arraunak gora orain, Erne lankideok momentu garrantzitsua da eta arraunak gora, hor dira garaileak, historiarako irudia, Hondarribia Arraun Elkartea, Euskadiko txapeldun, Zumaia Getaria 2, Tolosaldea 3. Merkataraulkoak orain, eta gero gizonezkoen txapelketa eskainiko dizuegu, zuzenean Lekeitiotik.